kaixo, gu Lande Errale atzean kamara Jonatan gea, eta gaur Patian izeneko liburua dakarkigu. Egilea da Arrate Gaina, eta ilustratzailea Amaia Arrazola. Liburua gomendatzen da 10 urteko umentzat edo, eta xauxa da argitaletxea. Historia dijoa Malen eskato burugor baten ingurun. Malenek bere baloi gorriakin jolastu nahi du eskolako patioaren erdin, iruditu zaiolako toki libre eta zeru urdin baten azpin dagoela, eta horrek sortzen ditu gatazkak, bertan jolastu nahi duten beste ikasliekin, futbolean dabiltzanekin, irakasleek ere gero gaia kudeatzeko orduan eta gurasoekin dauden arazok ere liburun azaltzen dira, eta azkenian sortzen dian gatazka horiek berdintasuna espazioak konpartitzeko gaiak, edo nola botere harreman horiek nola lantzen dian, izango dira liburu honen lanketa bezala. Eta liburua osapru seritzen dugu lehen hezkuntzarako, ze azken finin Patian agertzen diren liskarrak eta botere harremanak, genero desberdintasuna. Azkenin, gai egelan txertatzeko oso osapru seritzen dugu liburua. Eta honek balio dezake beti sarrera emateko, nahi badugu berdintasun gaiak landu, jazarpenak edo botere harremanak edo gelan landu alitzateko sarrera modun oso politia iruditzen zaigu, eta irekirea bezala edo gaian bitarteko baliabide modun liburu gomendagarria dela iruditzen zaigu. Gure aldetikan hementxe gomendioa. Eta orain liburuaren trailerra. Aurrea!